Bueno, bikote, gaurkoan etxean, 24-25, garaipenak ezin du bertan geratu, zer gertatu da partiduan? Bueno, lehenengo zatia hortxe aguantatu dugu, baina bigarrengo zatia suerte txarra, gauzak ez ezkigu atea. Defensan desastre, ataken desastre, eta beraiek primeran, ez? Beraiek asmatu indue, nola defenditu guri, ataken baloi bat, retxazek da denak barrua jotezien, guri batez, desastre. Ez ego zera, teata. Bueno, kontuten eki behar gaina, zorion duen behar diula, 45 partio genamazkila, hemen irabazita eta lehenengo Galdu gabe. Galdu gabe, baina irabazita gintza, eta Aurreko asteburuan ere, Zumaian zorte txarra izan zenuten, bertan ere zenuten irabazerik izan, zer gertatu zen? Hande bai, baten gati galdu, hemen 11 gati, baten gati galdu benun, hande gaizkigu, beraiek asmatu entziguten, nola defendituta, bueno, hasieran aguantatu genuen, bi gora eta egun ginen igual, baina gero bukaeran beraiek 3 gora, ez zigun denboik eman, guztu batengatik gelditu ginen, da. Ez, da makiu bi partio eskaxak, kategoria aguantatzeko txarrak, da, bueno, entrenamendutan pentsatu, eta buelta eman, da, bestik ez daukeu. Aguantatzeko buelta eman bai. Erderaz esaten den bezala, la tercera bala benzida, ez? Urrengo asteburuan ja irabaztea tokatuko da edo. La tercera, la cuarta y la quinta eta behar dienak. Osea, gauzak hemen hendik aurrea hobetu inbehar die eta hobetu inbarko dio. Osea, eta hola ikasteie. Galtzen di ikasi barra dago, hori argi dago. Azken bi porrota hauen ondoren, sekapen nagusian nola geratzen zarete? Ba, gaur bainaren 6garrena ginen, hauek aurretik zigoztin, hasi hauek ez dugu pasatzen. Gaude zazpi ekipola, bueno, lehenengo bila diferentzi gehiagokin, baina beste bostak gaure hortxe, berdintxu, bi partio gora bera, hortxe gaure. Gaur igual gu pixka gora ingo dugu, pixka bera ingo dugu, baina, bueno, Importantena, gutzako da, hola izan barra dago, azkerengoa, oaingoz, 9 puntuta daukegu. Eta horrek guri libratzigu kategoria. Gero hortik aurrera, ja gora behiratu behar dut, eta gora pentsatu. Baina importantena, beheran dauna, 9 puntuta dagoela. Hasiera den temporada hasieran gure helburua aguantatzea zen, así que ondo hasi geha, oin pixka berak gain dugu, bueno, berriz gora inbar dugu. Egu berriko ondo pasako jo, eta tope berriro gora. Urrengo asteburuan, non izango zarete? Bizkaia bat, Romon aurka. Romo. Eta talde gogorra? Berez azkenengo die, osea, hoiei bai edo bai irazi behar dio. Gutzako ere bai, gora etortzeko eta dana, osea, Animok altxatzeko, partio irabazita, venga, aurrea.